Kaixo, gaurko bideo honetan Greziako zibilizazioen lehenengo garaia azalduko dugu, garai arkaikoa. Antzinako Greziako historian hiru nagusi bereiz ditzakegu. Garai arkaikoa, garai klasikoa eta garai helenistikoa. Aurreko bideoan Minostar eta Misenastar zibilizazioak aztertu genituen. Horiek amaitu zirenean, garai iunari azire eman zion. Baina horretaz oso gutxi dakigu. Orduan, hasi zen Greziako garai arkaikoa, gaur aztertuko duguna. Greziako garai arkaikoan bi gertaera nagusi aipa Lehenengoa izango da polizen sorrera eta bigerrinik polizen edapena Mediterranean zehar. Krista horretik sortxigarren mendetik aurrera, Greziarrak polizetan bilduz joan ziren. Polizak hiri estatu independienteak ziren. Oso hiri bereziak ziren. Bere gobernu, lege eta armada propioa baitzuten. Horregatik, esaten dugu, polizak hiri estatuak zirela. Aurreko bideo batean azaldu genuenez, Greziako erliebe oso menditua zen, eta horregatik, polizauek itsasotik hurbil egoten ziren, garraioa eta merkataritza jarduera errazteko. Polizak bi gune nagusi zituen. Lehenengoa akropolia zen. Arresis inguratutako esparrua zen. Hiriaren gune altuenean kokatuta zegoen. Gerra kasuan, biztanleria erraz babesteko, Akropolian, tenpluak eta eraikin garrantzitsu batzuk zeuden. Bigarrenik, agora daukagu, plaza publikoa zen. Han egiten zen azoka, eta antze biltzen ziren herritarrak paseatzeko, hitz egiteko eta hirietan gertatzen zenaren berri jasotzeko. Polizen garapena modu azkarrean eman zen, eta kristo Urreti sortzideun garren urtean, ja, eun poliz baino gehiago zeuden egio inguruan. Baina nortzuk gobernatzen zuten poliz hauetan. Babeitu hasieran, horko edo tokiko buruzaki gobernatzen zituzten polizak. Bai? Hori zela eta herriak ez zuen politikan parte hartzeko aukera handirik gutxi batzuk gobernatzen zutelako. Gero, aberatzenek eskuratu zuten poterea, eta gutxiengo privilegiatu bat osatu zuten. Aberatzek aristoi esaten zieten beren buruari, onenak. Hortik dator aristokrazia hitza. Esparta izan zen aristokrazia gobernaturiko polis bat adibidez. Gero, Kristo horretik zeigarren mendean biztanleria asko hasi zen, eta hasi zen bebain matxinatzen oligarka edo aristokrata huen auka. Matxina da esker, demokrazia agertzea lortu zen. Atenas izango da goberno demokratikoaren adibiderik onena. Hasiko gara orain aztertzen gara arkaikoaren bigarren gertaera garrantzitsua. Kolonien zorrera. Baina zer gertatu zen orduan Greziarren edapena azteko? Beitu, Grezian krisi importante bat egon zen krista horretik sortxigarren eta zeigarren mendeen artean. Garai horretan, biztanleria asko handitu zen eta lurra esen behar bezain emankorra izan garai horretan eta ez zuen ematen biztanleria elikatzekoa adina. Gainera, lur gehienak gutxi batzuen eskuetan zeuden. Aberatzenen eskuetan hain zuzen. Eta nekazariak gehi, biztanleriaren gehiagoa pobreak ziren. Egoera horretan, Greziarrazko kemigratu behar izan zuten, gozez eziltzeko. Eta modu horretan, atzerrira joan ziren. Bi edapen bolada izan ziren. Lehenengoa, Krista horretik zazpireun eta margarren eta Krista horretik zeireun eta margarren urter arte izan zen. Eta mende balderantz izan zen. Greziarrak Itxaso jonikoko kostaldean eta uhartetan Sicilian adibidez, Italia eta Frantziako egoaldean sortu zituzten koloniak. Libian, Ipar-Afrikan eta Iberiar penintzulan, bebai. Bigarrenean, krista horretik zeireun eta berrogeita marretik aurrera, ekialderantz jo zuten eta itxaso beltzaren inguruan, kokatu zituzten kolonia berriak. Modu horretan, koloniak sortu zituzten greziarrek mediterranea osoan zehar. Koloniak komunitate independienteak ziren, baina biztanleen jatorrizko polizaren jainko jainkozak, oiturak eta antolaketa zituzten. Kostaldetik hurbil sortu zituzten koloniak, garraioa eta merkataritza rezago bait ziren modu horretan. Espedizio hauek beti buruzagi baten gidaritzapean zeuden. Bera kantolatzen zuen itsasoz ezta beste lurralde batera joateko, kolonia berri bat osatzeko. Bidaiatzeko pentekontore izeneko ontziak erabiltzen zituzten, berrogeita mara raunlari behar ziren hauek mugitzeko. Gogoratu, koloniek metropolietako jainko jainkosa, oitura, antolakuntza eta kultura zituztela. Kolonizazioek hainbat ondorio izan zituzten greziarrentzat. Alde batetik beste herri batzuekin harremanak izan zituzten, feniziarrak gaur egungo Libanon, adibidez, etruskoekin Italiako penintzulan edota Egiptiarekin, adibidez. Gainera, Greziar zibilizazioa eta kultura mediterraneo osotik zabaldu ziren.